Matxu, itsasoko jainkosa. Txinako historian bada dinastia bat Son izenekoa. Sondarren lurraldean probintzia bat, Fujian. Eta Fujiango probintzian herri bat, arrantzale herri bat. Herri horretan umetxo bat jaio zen, neska bat. Neska ezberdinatzen, ez zuen negarrik egiten. Horregatik deitu zioten Lin Monian, hau da, neska isila. Lin Monianen herria oso menditsua zen. Aldapan lurra lantzea zaila zenez, arrantzara joan behar izaten zuten janaria lortzera. Arrantzatik bizitzea ez zen bat ere erraza. Eguraldiari aurre egin behar, txalupa egokirik ez, izarrak eta haizea besterik ez gidatzeko, itsasora ateratzen zirenak estu, lehorrean geratzen zirenak larri. Lin Monianen etxean ere horixe berori. Aita-semeak itsasoratzear zeuden goizalde batean, gauza bat eskatu zion Lin Monianek nebari. Amaketanik ez dugu begirik biltzen zuek etorri arte. Mesedez, itzuli lehenbailen. Neba arrebak elkarrekin lasaitzen ziren. Egun hartan ordea, neba barik aita izan zen alabaren kezka arinduna izan zuena. Badakizu ez dugula beste aukerarik itsasoratzea baino. Baina benetan diotsut, ahalik eta azkarren etxeratuko garela hemendik aurrera. Eskerrik asko aita. Lin Monianek amesgaizto bat izan zuen gau hartan. Haize zakarra zebilen. Aita eta neba arrantzan ari ziren eta olatu erraldoiek txalupa eskutatzen zuten. Bera, urertzean zegoen dena ikusten. Ametxean, Lin Monian itsasoan murgildu zen zanga. Besakada bakoitzean, gauza bera buruan. Salbatu egin behar ditut. Berlen antzera erortzen ziren euritantak taupa-taupa. Haizedan badak olatuak arrotzen zituen dinbidan ba. Txalupak paperezkoa zirudien itsas haserrearen erdian. Lin Monianek aitaren gana eta nebaren gana iristea lortu zuen ametxean. Heldu eskutik! Aitaren eta nebaren atzamarrek irriste egiten zuten bere eskuetatik. Ezin eutxi! Ametxean, tifoiak irentsi zituen biak txalupata guzti. Gauarekin batera amesgaiztua amaitu zelakoan, baina ez. Biharamun goizean, berritxarrak heldu ziren portura. Zuen aita-semeak itsasoan galdu dira. Ama alabek elkar bezarkatu zuten negar batean. Malkoek eta itsasoak zapore bera zeukatela ohartu zen Lin Monian. Eta tifoi egunetan portura joango zela erabaki zuen, ontziei argi egiten arrantzaleak etxera onik itzul zitezen. Eta halaxe egin zuen. Bera hil ondoren ere, ekaitzak jotzen zuen bakoitzean. Lin Monianen itxurako andre bat ikusten zuten herritarrek portuan, argigorri bat eskuan zuela. Horregatik bera gurtzeko tenplu bat eraiki zuten, Monian tenplua. Eta Lin Moniani, handik aurrera, Matxu deitzen hasi ziren, hau da, itsasoko jainkosa.